Liburu honen helburua da azkenengo ikasturteetan Mondragon Unibertsitateko Humanidade eta Hezkuntza Zientzien Fakultatean hezkuntza berrikuntzaren bueltan landutakoa, proposatutakoa eta garatutakoa jasotzea eta gizarteari eskaintzea. Guk egin duguna da marko bat garatu, non pertsona erdigunean jartzen den, eta horretarako behar ditugun ezaugarriak ero testuinguruak definitzen ditugun. Hori egin dugu eta gero gurera ekarri dugu. Orduan liburuak jasotzen ditu egindakoak eta zergaitik egin ditugun. Liburua antolatzen da gehien bat bi atal nagusi ditu. Alde batetik lehenengo atalean gehien bat zentratzen gara etorkizuneko hezkuntza nolakoa irudikatzen dugun, eta bigarrengo atalera ekarri dugu ueziko egunerokotasunean eta gure egiteko moduetan gakoak eta garrantzitsuak iruditzen zaizkigun hainbat elementu. Adibidez, liburuan jasotzen da uezin egin dugun edo definitu dugun ikaslearen irteera profila, eta baita beste hainbat elementu, adibidez, ebaluazio ereduari dagokion adibideak, edo baita norbere garapenari eman diogun garrantziaren inguruko hainbat elementu ere. Behin liburua ezagututa, nagoena izen zen pertsonai bat sortu, eta pertsonai horrek itzen dagoena da liburuak jorratzen dituen gai ezberdinetan bizi edo transitau. Pertsonai nagusia sortziaz gain, sortu nituen beste bi elementu, bata da txoria eta manta. Orduan pertsonai nagusia doia txoria eta mantakin goera ezberdinak bizitzen ero ilustratzen.